jendarteko 100 gora lagun bildu dira Usurbilgo Atzega jauregian. Argiaren 34. edizioa ospatzeko. Nori eskertzen diozue sari hau? Bai Naparroan eta bai erkidegoan bere burujabetzaren gatik eta bere eskakizunen gatik burrukatzen ari diren torturatu guztiei. Beraiei zor diogu egiten ari garen lan guztia eta beraiei eskaintzen dit, zalantzari gabe. Da zer esan behar diozue argiari onelako sari banaketa bat prestatzearren edo onelako ekitaldi bat egitearren? Bueno, argia, esaten ari naiz elkarrizketa ororo, gure etxean kazetaritza independiente eta kritikoaren sinonimo izan da. Beti izan dugu hor aldizkari hori eta erakutsi digu beste ikuspuntu bat eukitzen. Eta orain itzulera hau eukitzea, sari hauek antolatzea eta, nolabait esate egiten ari zareten lana guk egiten ari ganekin badauka erresonantzia, guretzako oso pozgarria da eta oso eskertzeko. Eskertzekoa da ere ezagupen profesional gisa, guk giralako ikusentzunezko profesionalak eta holako sari bat emaitea oso pozgarria da. Nori eskertzen diozue sari hau? Mastodon euskal komunitate osoari, libresaleri, argiari, dinajostini, izarkomi, errealitate hau, egi bilakatu duten aktore guztiei. Eta batez ere, bat egin eta erabiltzen duten guzti horiei. Pertsona individualei eta baita erakunde, komunikabide eta gainerako eragilei bertan ere komunikatzen duten horiei. Zer deuko zu hemendik aurrera Mastodon euskal komunitate hau hobetzeko? Hor badago nire ustez klabea dana, eta da emakumeak gerturatzeko proposamen zehatz bat egitea, eta baita be dagozan emakumei ikusgarritasuna eskaini ahal izateko. Hortaz gain, horizontalitasunerako joera baldin badekogu, bideak eman parte hartze zuzena okin ahal izan dezan komunitateak, eta hortik aurrera burutzen zaizkun dana. Zabalkundea izango da garrantzitsua, momentu honetan badago keska bat Twitterren egoera dela eta momentua egokia da jendeari Mastodon erakusteko existitzen dela, baina baita nola erabiltzen den, nolako giroa dagoen, Twitterren baino giro asko sobea dagoelako, eta nik uste dut jendea gonbidatzea gerturatzera. Gure eskertzen dugu, argiari emaiteagatik, oso pozik ezagupen garantzitsua baita. Guretako horrek erakusten digu bide honean gaudela, eta hortan segituko dugula. Eta zer daukazu esateko argiari onelako ekitaldi bat, sari banaketa bat antolatzeagatik? Hainitz da guretzat hastapenan aztarketak euskaraz kolektibo aski tipi bat zen, ikasle batzekin eta erakasle eta buraso batzekin, eta hori esker ustez handitzea eta entzunak izaitea lagunduko gaitu Euskal Herri mailan. Zuretzako galderarik zaiena, sari hau jasota gero, zer ingo dozue zeuen ekimena hobetzeko? Antolatu, segitu borroka eta segitu borrokan lortu arte, irabazi arte eta azterketak eskoraz ukan arte.
esan bierra da, bera dela gure gonbidatu estroia. Izar gonbidatua. Eta gainera, izarrez jazuzita datoz. Nori eskertzen diozu sari hau? Inurritegi guztia noski, hau lan kolektibo bada eta arpegia agian nik eman dezaket momentu puntual baten, baina inurritegiri gabe hau litzake posible izango. Ze daukazue pentsatuta, zuen proiektu saritu hau hobetzeko hemendik aurrera? Bueno, gertatze zaiguna da, inurritegian oso pobre gehala, apalak eta diruik ez dakaula. Orduan, aurrena zer bilatu behar dugu, ekoizteko finantziazioa eta baliabideak. Hori, beraz, norbaitek finantziatu nahi bagaitu, gu hementxe gaude. Hementxe gaude, bakizuen hortzu diren, bakizuen ora jau behar dozuen. Bueno, eskertzen diot lagundu didan jendeari, eskaini didan jendeari, gara eta naizeko jendeari, etxean lagundu eta eusten nauen jendeari, eta gero egunero edo maiztasun batekin jarraitzen jendeari. Bale, eta zer zango zenioke argiari honelako saribanak eta bat antolatzeagatik? Euskaldunok eta euskerazko munduan antolatzen espagara eta ikusgarritasuna ematen espadiogu, zoritxarrez, inkluso ez da gure diruz ordaindutako medio autonomikoak ere ez diote emango, orduan, gure ardura da, eta argiari eskerrik asko. Eta badakigu hobetzekoa beti dauela, orduan, hemendik aurrera zure proiektuen zelan uste dozu aldozula hobetu? Begira, esateko neukan, eta aztu zait esatea esaldi bat zunionak orko urbizuri berritxarraken koetamendiko kontzertua bukatu zenean. Eta da, biharren saio. Eta etzi damu, ez da besterik. Politxe diskurtzoa gero, Ez dut esan nahi nabena ba, urduri para unaz da. Benetan, da zen nahi zen duzan... Gauza gehiago ez dakit. Hor gehiago eukidot idatzitzi da azkanin. Adibidez? Irakurri. Nizto gogoratzen idatzitzi deko. Idatzitzi deko. Handeko papela. Nori eskertu nahi tazu sari hau? Argia komunidade guztizeri, eta suposatot argia barrun batez belanderreri, pentsatu bera izen da lapur bat sakadie montzona, berak ataraban erreportakie gizonari buruzko ebe bai, da argia komunidade di Eta zer esateko dekotzazu argiari honelako ekitaldi bat eitziarren, honelako sari banaketa bat prestatzeak? Asko estimaten dutela, balore handize dekola, ez da komunikabide txiki bat Euskal Herrien badeko beran pizue, baina, ez dakit aldizkari zugarri bat, eta holako ekitaldi bat antolatziek beran meritu dekola, eta eskertzeko edala. Galderi, zer sentidu dozu? Esan dut zuenien sari hau dekozula zeuretzat. Lehenengo momentuen zinaben sinestu, eta gero, barrezka zinetzela, gorritxu behin etzela, zelan okurre diatzen niri emoti, nik ez paute zerrein, mesedez, da, harridura sentu dena ben, gero ohorean dizebe bai. Zeni, banaz argiako arpide du, noin dela hogeita 2 urtetik edo, eta hori komunitateen parte sentitie, posan dizean itzako. Eta hori, ohore bat izugarri zen. Hori nahi notzun duzan, lehen elkarrizketa txikitzu bat eukidugu, eta aztoztazu esan ez, Zaztozu arpide nuen, Sekretu izen da. Ai, ama! Niri izan doztien baldintza bakarra da, ezebez esati. Maikup ez da bezakin dago, ni zilik egonaz. Ze ondo, hementze, eskerrik asko? Zeu eri, eskerrik asko.